Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:05 diren honetan, Espainiak eta Ingalaterrak jokatu duten Eurokopako finalaren analisia egingo dugu. Espainia zen favorito eta pronostikoak bete egin dituzte. 2-1 irabazi diote Ingalaterrari eta horren ondorio zeuren laugarren Eurokopa eskuratu dute. Gogoratuko dugu batetik Espainiak Frantziari irabazi ziola finalerdietan, Ingalaterrak berriz Holanda garaitu zuen eta honen bestez gaur nor baino nor gehiago izan dira Berlinen. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, ez usteko gutxi, bi taldeetan, Espainiaren aldetik Unai Simon izan da atepean, Dani Carvajal eskuinegaletik, Kukurela ezkerregaletik, Lenormand eta Laporta atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Rodrik eta Fabianek, erdipuntan izan da Dani Olmo, hegaletan eskuinaldetik Lamine Yamal, ezkerraldetik Nico Williams eta goian Álvaro Morata. Ingalaterrak berriz, Gareth Southgatek, 4-2-bateko sistemaren aldeko apustua egin du, Pickford izan da atepean, Luke Shaw ezkerregaletik, Walker eskuinegaletik, Way eta Stones atzealdearen erdialdean, Rice eta Mainuk osatu dute Euskarri bikoitza, eskuinerago aritu dira Foden eta Saka, erdian Bellingham eta goian Harry Kane izan da, beno, partida nahiko intentsoki hasi da, ikusi da bi taldeak norgehiagokaren bila irten direla, lehen zati horretan betiko legez Jamal eta Nico Williams protagonista, batez ere bigarren hau izan da gaurkoan, egia da, partida batzuetan batak edo besteak eramaten zituela fokuak, gaurkoan lehen zatian batez ere Nico Williamsek eraman ditu laudorio guztiak, ezkerralde horretatik sekulako partida jokatu du, oso ongi. Aritu da, lasterkaldi luzeak eginaz, desberdintasunak markatuz, eta bestalde Lamine Yamalek gaurkoan ezpaldin baditu ere, agerpen asko edo egin, fin ikusi dugu, barneraka sartuaz eta, baina orokorrean lehen zatian ez da aukera handirik egon, bi talde karea zapaldu dute, Ingalaterraren aldetik ere Walker eta Shaw esate baterako oso erasokor ikusi ditugu, baina orokorrean Saka ikusi dugu dezente, baina Bellingham eta Foden bezalako jokalarien falta sumatu dugu Ingalaterraren aldetik, ez? Egia da, Espainiak oso ongi kontrolatuak zituela, Espainiak ikeragarri defenditu du Eurokopa guztian zehar, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. Lehen zatian egon den aukerari garbiena, behar bada Phil Fodenek behartuta egin duen erremate bat izan da, hor Unai Simonen eskuetara joan dena zuzenean, eta, pixkanaka partidaren lehen zatia amaitzen joan da, eta usnako emaitzarekin amaitu da lehen zatia. Bigarren zatian esaten da beti ongi hastea garrantzitsua dela. Espainia ongi hasi da, eta Ingalaterrarentzat kolpe gogorra izan da izan ere, 47. minutuan Lamine Yamalek Nico Williams pasea egin dio, oso bakarrik zegoen Atletikeko jokalaria, eta gola egin du azpirik area barruan, maisuki gainditu Jordan Pickforden atea, eta Espainiarrentzat lehen gola egin du. Egia esan, Ingalaterra oso gaizki sartu da, atzealdean ez zeuden bat ere ongi kokatuta Stones eta Way, ez da ere Shaw eta Walker are gutxiago, Walkerren marka baitzen Nico Williams, eta benetan gol ona egin du Nikok. Eta hortikan aurrera Ingalaterrak esan daiteke beste martxa bat sartu duela, Jude Bellingham intentsitate handiagoarekin jokatzen hasi da, gehiago parte hartu nahian, baina ezinean bezala ibili dira. Esan behar da baita ere, Espainiak lehen zatian aldaketa bat egin duela, Rodrik kendu Zubimendi ateratzeko, pentsatzen dut arazo muskularren bat edo izango zuela Rodrik eta De La Fuenterentzat gaurkoan jokalariak osasuntxu egotea ezinbestekoa zela. Rodrik lehen zati ona egin du, Espainiari beti bezala oreka emanaz, egia da gaurkoan behar bada Espainiaren jokoa ez dela inbeste zelai erditik pasa eta askoz ere gehiago hegaletatik joan dela, baina kontua kontu beti jokalari oso garrantzitsua da Rodri, eta bere ordez esan bezala Martin Zubimendi atera da beste jokalari oso on bat,
realean aski sobera ezagutzen duguna. Eurokopa honetan behar bada ez duena minutu askorekin kontatu, baina gaurkoan Rodriren ordez berari eman dio aukera Luis de la Fuentek, eta ederki baliatu du. Bere oinetatik egia ez dela beste batzuetan bezain beste baloi igaro, baina ongi bete du bere rola eta partida bigarren zati oso ona egin du Martin Zubimendik. Gerora, pixkanaka, bigarren zatia aurrera joan denean eta Espainiaren lehen gol horren ostean, jada Gareth Southgatek 71. Minutuan aulkia mugitzeko autua egin du. Harry Kane kendu du, egia esan beste behin ere jokalari ingelesak gaurkoan ez du bere eguna izan, ez da bere Eurokopa izan, ez du ongi jokatu orokorrean, bere gol zen hori ere ez du askotan atera, eta gaurkoan Gareth Southgatek 71. Minutuan kendu du, lehengoan Holandaren aurka 81. Minutuan kendu zuen, eta bere ordez Oli Watkins atera da, lehengoan finalera sailkatzeko Ingalaterraren erantzule nagusia Oli Watkins. Saiatu da, hau ere, baina ez dute askotan bilatu ahal izan, aurrelari azkarragoa da, gazteagoa baita ere, horrez gain Harry Kane kentzearen beste arrazoietako bat noski txartela izan da, lehen zatian nahiko azkar ikusi baitu txartela protesta egiteagatik. Eta beno, Oli Watkinsen sarrera aurrealdean beste ritmo bat eman dio, horrez gain Jude Bellingham ere jokoan gehiago sartzen hasi da. Eta beno, pixkanaka Ingalaterra partidan asentatzen ari zen, baina Espainiak ezaugarri bat eduki badu Eurokopa honetan zehar, hori naiz eta gola sartu, gerora ez oparitzea edo izan da, ez hau da, ez da atzean sartu den talde bat izan, oso sendo jokatu du, oso garbi eduki ditu bere ideiak Espainiako selekzioak, eta gaurkoan ere alaxe egin dute. 78. Minutuan Luis de la Fuentek Morata kendu du eta Oyarzabal sartu. Aldaketa inteligentea izan da hau de la Fuenteren aldetik, gerora izan duen eraginaz gain noski Alvaro Morata gaurkoan ere desagertuta ikusi dugulako, iaia ez du baloirik ukitu, desagertuta, errematean ere kamuts, eta Mikel Oyarzabal atera da, antzeko rol bat egitera, beste mota bateko aurrelaria da, ez da aurrean jokatzen duen jokalaria, askoz jokalari inteligenteagoa da, taldean gehiago jokatzen duena, eta pixka bat ere horren bila, noski. 70. Minutuan mugitu judu jada Gareth Southgatek aulkia erabat. Ingalaterra etzen aukerak sortzen ari, asko kostatzen ari zitzaion aurrera iristea, eta Mainu kendu du eta Palmer atera erabat erasora jotzeko garaia zuen Ingalaterrak, hilala bizi, eta Mainuren norgehiagoka ona izan da, ez du behar bada Ingalaterraren baloia ateratzerako garaian eta inbeste parte hartu, beste partida batzuetan bezala, eta Cole Palmer berriz, gerora ere Ingalaterraren jokalari garrantzitsua izan da, hain zuzen ere 73. Minutuan Ingalaterrak eskuin hegaletik egindako agerpen batetik Kyle Walker, Sakak Bellinghami eman dio baloia, Bellinghamek bizkarrez hartu du area barruan, Palmerri oso inteligenteki egin dio pasea, eta Chelseako jokalariak sekulako gola egin du areaz kanpotik. Uste dut Carvajali eman diola eta horregatik Unai Simonek ez zuela espero baloiak norabide hori hartzea, baina benetan Cole Palmerrek gol bikaina sartu du, eta horrek sartu du Ingalaterra apur bat norgehiagokan. Gerora baina 83. Minutuan, jada pixka bat nik uste luzapenari begira edo, Lenorman kendu du Nachoren ordez, Lenormanen norgehiagoka ona egin du, bere lehen finala zen, bere lehen Europako finala zen, beste askorentzat bezala noski, baina Lenormanentzat ere bere lehen txapelketa handia izan da Espainiako selekzioarekin, eta galdera ikurrasko zeuden alde horretatik, eta partida ona egin du, baina apur bat esperientzia bilatzeko edo luzapena tokatu izan balitz, Nacho sartu du,
esperientzia handiko jokalaria eta minutu horietan horixe erakutsi duena. Eta 86. minutuan heldu da, Ingalaterra atzetik jokatzen hasi da, apur bat jada Gareth Southgatenak bazirudien luzapenaren bila edo zebiltzala, eta aranon baloia galdu, Kukurelak hartu du atetik gertu, erdiraketa, eta Oyartzabalek milimetriko kietzegoen jokozkanpoko posizioan Realeko jokalaria, baina Oyartzabalek maisuki gainditu Jordan Pickforden atea, eta Espainiaren bigarren gola, eta jada garaipena emango ziona sartu du. Gero Lamine Yamal kendu du Mikel Merino sartzeko, jada Lamine Yamal ere nekatuta zegoen, minutu asko jokatu ditu aparteko jokalaria. Gaurkoan behar bada ez dena inbesterainoko protagonista izan, egia da aukera batzuk ere izan dituela, eta nik hori pasean oski berak eman diola, baina orokorrean jokoan ez du beste batzuetan bezain besteko protagonismoa izan. Eta bestaldetik Foden kendu du Toni sartzeko, Fodenena ere partida nahiko kamutsa, ez du osongi irakurri gaurko norgehiagoka, bere rola ere ez du osongi bete, Sakak askoz ere gehiago, eta iruditzen zait Southgatek autu bat egin behar duela, edo Saka edo Foden, ze ikusten da hor bien artean jokatzen dutenean nahiko desorden badagoela, ikusiko dugu zer gertatzen den final honen ostean Gareth Southgateekin, baina horixe. Eta hortxe amaitu da norgehiagoka, Espainia da 2024ko Eurokopako txapelduna, hauxe izan da esan beharrekoa, gogoratuko dugu eta eskerrak eman noskieneko Orozi bere Twitcheko zuzenekoan sartzeko, hemen behin bideoa igotzean bere kanalaren esteka noski jarriko dizuegu, eta bertan ikusi dezakezuen, nahi izan ezkero egin dugun erretransmisioa, nik uste ongi egin dugula, eta hauxe izan da esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, elkarren izan dugu.